Euskal Herriko Unibertsitateko MHLI ikertaldeak, memoria historikoa, literatura, iberiarretan lantaldeak eta Gernikako Bakearen Museoak elkarlanean egindako erakusketa ezagutuko dugu. Erakusketa honetan, Amaia Molinet, Atxurra Animazio Taldea, Artal Kuadra kolektiboa, Iratxe Jaio eta Klas Van Gorkun, Mirian Isasi, Oian Eiraguen eta Tasio Ardanaz sortzaileek hartu dute parte. Artelanen bidez, gerra zibila eta memoria historikoa landu dute sortzaileok eta erakusketaren izena horixe da hain zuzen ere. Desegindako oroitzapenaren aurrean, memoria eta gerra zibila. Erakusketa ezagutzeko bidelagun Ismael Manterola arte aditua izango dugu. Ni pixkat azaldu ingo izuet erakusketaren helburuak eta zergatiak. Eta erakusketaren helburua da, gutxi gora bera, biltzia hemen, gerra zibilaren inguruan egindako lan artistikoak, batez urte askotan ez dalako horrelako horik egon, azkenengo belaunaldiak arte, Mirian Isasi inguruko belaunaldira arte, eta hemen dauden artisten inguruko belaunaldira arte, ez da oso ohikoa izan gerra zibila aztertzea edo azaltzea beraien artelanetan. Gabezi hori, isiltasun hori beste esparru batzuetan ere gertatu izan da, igual hainbeste ez adibidez literaturan, baino bai arte plastikotan. Beste interesgune batzuek egon dira urtetan, eta konturatu gea azkenengo urtetan belaunaldi gazteagoak hasi diala pixkat lan horietan sakontzen, lan horiekin pixkat interesatzen. Eta aldaketa hori erakusketa baten bitartez azaltzia, zan gutxi gora bera gure helburua. Eta horretik, zazpi artelan bildu ditxeu hemen, zazpi artelan horietan batzuetan artista batek baino gehiago parte hartzen du, horretik artista gehiago daude artelanak baino, eta zazpi artelan hauetan ikusten dena da, arte plastikoetan badaola modu bat edo beste lantzeko gerra zibilaren gaia. Eta batez berak gerra zibilak utzitako ondorioak. Eta horretik oso aproposa iruditzen zitzakun museo honetan aurkeztea erakusketa hau, suposatzen da museo hau dela, hori Bakearen Museoa, gerra zibilarekin eta Gernikako bonbardeaketarekin harremana duen museo bat, eta horretik guretzat toki egokiena zen horretarako, erakusketa hau aurkezteko. Erakusketa ikusiko duzuen bezala, erakusketa honek ez ditu hartzen artelan guztiak, gerra zibilarekin harremana izan duten artelan guztiak, aukeraketa bat egon da, aukeraketa hori baita ere izan da, bai espazioaren ondorio bat eta baita ere artelan batzuen eskuratzeko aukera eta artisten kolaborazioa dudik gabe. Eta orokorrian bildu ditxeu 6 artelan Euskal Herrikoak, eta gero gure asmoa da, baita ere hurrengo ekitaldi batzuetarako, beti kanpoko norbait, kanpoko artista bat konbidatzea, ez izateko bakarrik Euskal esparrua, baita ere inguruan lan egin duten artistak artea eta gerra zibila eta memoriaren arteko harreman horretan konbidatzea. Eta hain zuzen, artista valentziar batzuek aukeratu ditxeu, konbidatu moduan, beraiek ere Euskal Herria aztertu duelako. Esan edet, askotan kanpokoak izan arren, artista horiek Euskal Herriko gai bat edo aukeratu due eta horreatik konbidatu ditxeu erakusketa honetan. Eta gure hurrengo kolaborazio honetan suposatzen da udala abia puntua eta kolaborazio honen jarraipenean horrelako formula bat jarraitzia interesatzen zaigu, ez bakarrik amengo artistak erakusteko, artisten lanek erakusteko, baita ere kanpoko artistak harremana izan dituenak Euskal Herriarekin ahal izateko hemen bere lanak aurkeztia. Hemen dakau, sartuta berehala oseituan dazkau bi artelan, eskairatik itxita sarreran daude bi artelan, bat Oiane Iraguenek egindako performance baten lekuko bada. Berak orain dela urte asko egintzun horrelako ibilbide sonoro bat, beak arte sonorarekin egiten du lana, batez
Eta berak egin zuena izan zen, Bilboko Doña Casilda parkean konturatu zen, oraindik zeola kale bat izena zunaz Rafael Sánchez Mazas, dakizuen bezala Rafael Sánchez Mazas izan zen falangearen beste gauza batzuen artean falangearen fundatzaileetako bat, eta memoria historikoaren legeak debekatu arren edo gomendatu arren jende honi edo diktadurarekin harremana izan zuen jendearekin kalerik ez izatia edo horrelako oroimenik ez izatia, oraindik kale bat zeon berari eskeinia Doña Casilda parkeko toki horretan, eta orduan beak intzun jendeari ohartarazteko segertatzen ari zan, egintzuna izan zen bertan kale horretan kale hori zeharkatu zera batzuekin, bafle handi batzuekin, musika ekipo batzuekin, gerra garaian eta batez frankismoaren garaian asko entzutezian pasodobleen bitartez, horrelako izan zen horrelako salaketa performatibo bat, ibilizian rekorrido bat egiten, ziaro klandestinoa, dudigabe, eta horren bitartez, hemen pixkat azaltzen du baita ere aurrenengo fotogrametan zertan ibilizian, hemen ikusten dezue pixkat nola jarri zituen bafle batzuek eta bar, eta horrela jendeari ohartarazteko oraindik bazeudela gerra zibileko edo frankismoko boterearen astarnak gure artean, naiz eta legeak egon edo naiz eta memoria historikoako legeak horreon. Hain zuzen, handik urte batzuetan lortu zen kentzea kale hori, eta gaur egun kale horrek ez dauka izenik, eta horreatik dago horrelako utzune bat, hor ikusten dezuen bezala kallejeroen Bilbone otendian kale izenekin, eta hor gelditu da pixkat zulo bat, eta zulo hori izan daiteke memoriaren zuloa edo horrelako zerbait, ez? Justu aldamenean jarri ditxeu Iratxe Jaio eta Klas Van Gorkumen litografia batzuek, 5 litografia intzuzen da, litografia serie bat, eta Iratxe eta Klas daude aspalditik lanian proiektu batean, izena duna Alemanen kanposantue, zen Urbina inguruan, Arabako Urbina herri inguruan, Legutio inguru horretan, bilatu zuten soldadu alemaniar, hildako soldadu alemaniar batzuen oroimenez egindako harri bat, eta harri horretan azeltzezian 3 izen, eta horiek zian laguntzaileak edo naziak bialdu zituztenak Espainiako gerrara, eta badakizue inguru horretatik bombardeatu zala Gernika baita ere, orduan niretzat oso importantea zen lan hau hemen eotea, ze proiektu hori oso harreman handia dauka Gernikako bombardaketarekin, eta hain zuzen harri hartan grabatuta zeuden izenak urteekin pikatu egin zian edo ezabatu egin zituzten, eta bihurtu zen horrelako konflikto leku bat, ze batzuk zeuden memoria horren kontra, baita ere frankismoarentzat memoria inkomodo bat izan zen momentu batean, batez Bigarren Mundu Gerra naziek galdu zutenean, eta orduan frankismoarentzat ere etzan oso erosoa, eta hain zuzen hor beste konflikto kapa bat jarri izan, ze harri hori zeon Guardia Zibilak hiltzun etakide baten etxearen baratzean, orduan hor ere gehitu zen beste konflikto toki bat, eta beraiek azpimarratzen du konflikto toki bat izan daitekela, eta horreatik egin zutena izan zen kartografia bat, inguruko kartografia bat, eta beraiek hartu zituzten aitzakeitzat Gerra Zibilian egintzian marraztu zian mapak, frentia, ze badakizue frentia horre ontzala denbora pixkatean, Villarreal inguruko frentea ditu zitzakon, eta azpimarratzen dituzte hori ze garrantzia zeukan
terrenuak gerrarako, konflikto toki bat bihurtu zen, gatazka toki bat bihurtu zen, eta hain zuzen horren gaina jarri zen beste gatazka bat, eta da tren askarrarena. Hemen ikusten duzu, eta TAF, eta tunelak, eta egin ziala. Orduan, beraiek azpimarratzen dute askotan, memoria, konfliktoaren memoria, gain jarri egiten dela kapa oso ezberdinetan, edo geruza oso ezberdinetan, eta hori ikusten da bost litografia honetan. Hemen daude bilduta bi memoria gordetzeko bi modu ezberdin eta bi eredu ezberdin, alde batetik Taxio Ardanazei gertatu zitzakon gauza bat, eta da bera artista plastikoa da, baina batez pintorea da, pintura egiten du, baino Murilete Elkuende da Tafalla aldameneko herri txiki batean, bateko kideek enkargatu zioten monumento bat egingo zuen herrian fusilatutako 9 lagunen omenez, ez? Bera aitortzen du etzeukala esperientzia hondirik memorialetan edo memoriaren eraikuntzetan, eta orduan beretzat arazo bat izan zen, nola eraiki horrelako zerbait, berak aukeratu zuena izan zen, ermita txiki bat dago herrian, eta ermita txiki horretan aurrean garaibateko kanposantuen itxura edo emanez eraikitzia memoria lantzeko bat, eta memorial hori dago inspiratuta memorial klasikoetan, memorial klasiko erromatarretan, esan nahi dut, eta hau da marrazkia, hemendik sortu zen guztia, eta memorial klasiko hori eraikitzeko pentsatu zuen oso aproposa izan zitekeela bertako lurrarekin egindako zerbait, eta horregatik eginarazi zituen 3.000 adreilu bertako lurrarekin, bertako lurra pixkat izango litzateke, zen normalia jende hau, fusilatutako jende hau nekazariak zian, eta orduan behaien lurra landu zuten, eta lur horrekin egiten du behaien memoria gordeko duen eraikuntza bat, eta gaina pixkat bihurtzen da baita ere etxetxo forma, dauka horrelako piramide forma, etxearen gauza simplenetako bat, eskema simplenetako bat, eta horrekin simbolizatuko luke baita ere, garai hartan, garrantzia handia hartu zuten toki batzuk, eta da Casas del Pueblo izenekoak, garai horretan garrantzia handia hartu zuten, ez bakarrik zentro politiko bezala, baita ere, zentro heziketarako zentro, mugimendu sozial baten aterpe bezala, eta horretik eman zion forma hau, hemen ikusten zu argazkiletan, eta hori da, pixkat, horra saltzen den ezaldia, ez da, vuestra memoria, nuestra libertad. Eta horrekin laburbiltzen du pixkat, ideia hori. Eta justu, parean, dakau, Nafarroan egintzan beste proposamen bat, eta hau da, justu baita ere, memorial baten eraikuntza, nahi baldin badezue, edo memoria gune bat azpimarratzeko toki bat, baino kasu honetan egiten du modu performatibo batean. Ez du arrasto halaga nahi, ez du eraikuntza bat egin nahi, eta orduan, behar performance baten bitartez, Amaia Molinetek egin zuena izan zen, 123 larrozen bitartez zirkulo bat osatu, 123 lagun fusilatu zituzten Lodosan, Amaia Molinet Lodosakoa da, eta bere herrian 123 lagun fusilatu zituzten momentu horretan, kontutan izan Lodosan etzala frenterik egon, beraz fusilamentuak izan zian, hilketak izan zian, eta orduan kanposantuan nintzen horrelako ekintza bat, bideoan ikusten dana, eta ekintza horretan, zirkulo honek simbolizatzen du isiltasunaren zirkulua, eta horren beste urtetan isilik egon zen zerbait simbolizatzen du, eta egiten dana da, bakoitzak, familiko bakoitzak hartzen du larrosa bat, eta lagatzen du hor ikusten den bezala, panteoi batean, ezta? Horrekin, egiten da ekintza bat, ekintza performatibo horrekin lortu nahi dana da, horrelako zauri bat sendatzea, ezta? Gu ere konturatu gea, gure ikerketan memoria historikoarekin askotan keinu performatiboak edo ekintzak edo antzerkiak edo
garrantzia handia izan dezakela, batez katartikoa, min horiek sendatzeko. Eta esperientzia hau horietako bat izango litzateke. Gure asmoa dela kanpoko norbait ekartzea, kanpoko artista batzuk ekartzea, eta kasu honetan Art al Quadrat kolektiboa konbidatu deu. Art al Quadrat konbidatua da bi emakumez osatutako kolektibo bat, aizpak dira eta bizkila dira. Eta beraiek lan hau egin zuten, bertsio ezberdinetan aurkezten dana, eta izena du Dekoros y danzas y desmemoria. Beraiek hartzen du garai batean sekzion femeninak egiten zituen folklorearen inguruko eta emakume folklorizatuaren inguruko ekintza batzuek egin zituen bere momentuan, pixkat Espainiaren erregioen aberastasun folkloriko azpimarratzeko egiten zana, eta hori emakumean bitartez egiten zan. Eta egin duena izan da, antzeko rekorrido bat Espainiako geografian zehar, edo peninsulako geografian zehar, eta jaso dituzte emakumeek kantatutako kantak emakumei buruz gerran kaltetutako edo gerran represializatutako emakumeen inguruko kantak jasotzen dituzte, emakumeak kantate dituzte, eta egin dute horrelako bilketa bat, eta hain zuzen nola bilketa horietako bat Euskal Herriko kasua dan, eta Euskal Herriko kasua da Saturranareko emakumeen kartzelen aurrean, iruneska motrikuarrak, beraiek lan egiten dute tokiko jendearekin, batek dantza egiten du aurreskua, beste atxistua jotzen duen bitartean, eta neska gazte batek bertso bat kantatzen du. Eta horregatik dago argazki hau pixkat hartzen du hortik kaso Euskal Herriko kasua, bere iztuta dago, eta hor ikusten duzue pixkat mapa bat, toki kaso ezberdinak, eta letrak, kanten letrak, letra batzuk oso gogorrak dira, hain zuzen kontatzen dituzte emakumei egindako sarraskiak benetan, eta hain zuzen katalogua konsultatzen baldin badezu, konturatuko zeate behaiek bialdu duen argazkia, daudela bilak hilia moztuta, egin zuen performance bat Castellonen, kaso horiei buruz, emakume askoi represaliatuta zeudenak, hilia harrapatzen zizkiela. Areto honetan bi lan daude, alde batetik dakau Areka izeneko animazio bideoa, atxurra animazio taldeak egindakoa, Bego Bikarioren zuzendaritzapean, eta da Areka da kuneta bat, eta badakizu kunetaren historiak zein izan dian, isiltasunean horren beste urte egon ondoren, ateatzea, lurretik ateatzea, memoria hori oso importante izan da, eta pixkan ikusten dut, momento batzuetan bintzat, simbolo bihurtu zala, kunetarena edo arekarena, pixkat, horra zizalako pixkat berreskurapen, memoriaren berreskurapena. Orduan oso politia da nola egin duten lan hau, eta da Andoni Egañaren bertso batean oinarrituta dago, eta kontatzen du Eusebi emakume baten histori bat, hau da, edozein amama izan leikena, eta amama horrek kontatzen duna da, kontatu ez duena, kontatzen du bideoak, urtetako isiltasun bat jasan du emakume horrek, eta orduan hori da pixkat bideo honek azpimarratu nahi izan duena, emakume horrek sufritu duena isiltasun horrekin. Eta beraiek beti antzeko lana egiten du, artista askoen arteko kolaborazio bada, 21 artista parte hartzen dute hor, eta bakoitzak egin ditu okerrezpano pare bat minutu audiovisual honena. Oso motxa da, bestekitzen bat minuta azken, baina bastante, 7 minutu erroleko zerbait, eta orduan aberatza da alde horretatik, baina baita ere da oso koherentea, ze azken emaitzak oso ondo adierazten du bai bideoa, bai bertzotan esaten dana, baina baita ere pixkat kontatu nahi dana, Arekatik ateratako memoria hori, edo kuneta batetik ateratako, lurrazpitik ateratako memoria hori. Eta horreatik ikusten dut ondo eskontzen dela, areto honetan daun beste lanarekin, baina iruditzen zait bastante ondo eskontzen dela honekin, ze hemen ere badago lurretik ateratako memoria bat, eta da, lehen aipatu duen bezala Miriam Isasik,
lurretik ateratako metrailarekin lan egiten du beak, ez? Detektore batekin joten da eta lurretik ateratzen du metraila zatiak eta horrek ere niretzat oso ondo simbolizatzen du memoria ateratzearena edo azpitik ateratzea edo pixkat argitara ateratzea, ez? Nik usten dut gure akatza handienetako bat izan da egiaren batzorderik ez dela egon inoiz eta Espainian, eta egiera ateratzen ari da jendia lurretik ateratzen ditsunean bere arrasto horiek, ez? Eta horrekin egiten ditu horrelako ekintza ezberdinak, kasu honetan zaldiarena, zaldizuriarena, eta zaldizuriak ere badauzka irakurketa oso ezberdinak izan daitezkenak, ez? Alde batetik boterearen simbolo izan daiteke, baina baita ere askatasunarena, gorriz pintatzea hanka bat ere badauka bere garrantzia. Idea ere, pixkat, museoko idea ere beti hori izan da. Horregatik, panel hauek ere erraskentzen daitezken panelak dira, eta, bueno, ez da oso zaila eramateko ere erakusketa, ez da oso garestia. Orduan, gu zabalik gaude, beste Euskal Herriko beste toki batea eramateko edo estadura edo badaude beste memoriaren museoak munduan ere, eta, bueno, egia da, beti pentsatu izan deula, gure, hau da, kolaborazioaren aurrenengo erakusketa, eta aurrengotan, lan egitea baita ere munduan dauden, sare batean dago, Gernikako museoa, orduan sare horretan dauden beste museoekin ere, kolaboratzea, elkarlana eukitzea, eramateko amengo gauzak kanpoa, eta baita ere kanpoko gauzak honea, ez? Beste memoriaren esperientzi batzuek ezagutzeko, ez? Eta artearen bitartez, hori igual erraxagoa da, beste gauza batzuen bitartez baino, ez? Nik usten dut arteak ere badaukala aldeko zerbait, eta da honelako gauza bat, naiz eta ez ulertu, erraz ulertu hitzak esan nahi dut, erraz ulertu daitekela edozein tokitan, ez? Eta hori nik usten dut abantaila hori igual aprobetxatu indiarko denikuela, eta, bueno, aleginak egingo txeu. Bueno, jendeak nik uste dut animatzea nik usten dut erraxa dela, ez? Hemen daude artelan, hainbat artelan, pixkat errastu egiten dutena memoriaren transmisioaren ideia, eta nik usten dut jendeai esan, ez duela ez asko irakurri behar, ez da hitzaldi bat, hemen gozatzea artelan honekin, eta gozatzea esaten detenean ez dut esaten gozoak dianik, egia da, kaso asko ez diala horren oso gogorrak dira, eta gogortasun horrek ere asko laguntzen du pixkat memoria gutxi gora bera berreskuratzen, eta pixkat hobeto sentitzen esango nukenik, ez dakit hori gehiagi esatia dan, baina bai behintzat oreka batea iristen behintzat, ez? Gure isiltasun historiko horretatik beste zerbait errekonozimentu batea, memoria erreparazioan ere oinarritzen dela, eta nik ustean dut artelan hauek bai izan daitezkela esperientzi oso zuzenak, oso katartikoak, oso soinua, irudien bitartez, askotan buruarekin lantzeko zailak dian gaiak lantzeko, ez da?